ezer pertsonala, biurrikeriak egin ditugu, hasi baikinen horrela, ta horretan jarraituko dugu, gaur eta atzo bezela. Munduarekiko haserrea, erakutsia zonela. Arroketatik bera jaistean, buru aurren lotxagabe, gizon batek ikusi gintuen, zikin zikin parez pare, poliziari deitu zionta, heldu ziren ustekabe, orduan harrapatu gintuzten, eskuak oratu gabe. Hamar urteak pasatu dira, gaur irten naiz kartzelatik, orain hasi naiz ni deitoratzen, egin genuen argatik, hormaren aurrean aurkitzen naiz, askatasun honengatik, bizitzak nolako garrantzia, duen kontuan harturik.